sugona. Tanzu naizia gorazpi indiona, jantzitza sugona. Hau, gonagorri da, Gantzagorri elkartearen soinu aventura. Aurreratu genizuen, pieza espezial batekin etorriko ginela. Eta hemen gaude, Kutxa Kultur Klubean, taula gainean, bai, zuzenean grabatzen ari gara. Solaskideak ditut nire ondoan mailaren bueltan. Gurekin daude Aiala Garabieta, Eide Rodríguez, Jon Martínez eta Antxo Olariaga. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Gonagorrin ere ezinbestekoa da kontaketa, ze zuzenean ari gara, baina jarraituko diogu ohiko egiturari. Orduan hemen, ere, baditugu kontatzaileak. Formol laborategiko lagunek egingo dute irakurketa dramatizatua. Eta gomendioa, beti egiten ditugu liburu gomendioak ere bai. Ba, gure podcastaren entzulei oraindik ez diet esan, baina ez da bakarrik zuzenean ari gerala. Publikoa daukagu, lehenengo aldiz publikoa Gonagorrin. Donostiko bi eskolatako DBH-ko laugarren mailako ikasleak etorri dira 60, 65 eskolako zerbait eta hemen aurrean ditugu. Eta beraietako baten bik egingo dituzte gomendioak. Beraz, eskerrik asko zuei ere. Eta hasi aurretik azkeneko kontua. Podcastaren entzule beti jasotzen dute piezarekin ilustrazio bat. Kontxeta Probantzak egiten duena. Eta zuei ere, oraingoan ekarri nahi izan dizuegu publikoa, gure publikoari eta hemen atzean daukezuena da Kontxeta Probantzak egindako ilustrazioa. Hori ba, hasiko gera. Isirik egin gara zu hoi ondora, aiziak azpian dio, ze ona, aikona, mari mandora. Etorri solaskideak. Kaize eskerrik asko. Nerekin daude Sandelen, Aiala Garabietan, Batxiriko ikaslea, Bilbon. Eide Rodríguez, idazlea, irakaslea baita ere EHUN. Kaixo, Eide. Jon Martínez, ingenieria iritzai ikaslea eta... Bai, eta musikaria, eta buktubeak izan ditu, bueno, eta barremen denak dira, eta abar. Eta Antxo Olariaga, ilustratzailea, minetagilea, eskerrik asko denoi benetan hemen egoteagatik. Nundik abiatu, ba, agian abiatu gaitezke denok daukazuen irudiarekin ere harreman bat, literaturarekin edo letrekin, orduan, galdera hori botako dut, lehena galdera hori izango da. Zuen buruan zer dago edo zer egon da lehenago, irudia ala hitza? Nola ez? Asi, Antxo. Bueno, niretzat, bueno, kaso guzti dugu. Dudari gabe irudia egon da beti gari, presidente. Txiki-txikitatik zaretasun ondik ez dute irudirako. Eta geho pizkenaka, derrepentian ikusi den nire burua, ba, testuen onduan. Esatez zutena egiten, edo kontrakoa egiten, edo testuak esan dakoa osatzen. Eta ondaiz eta sugeritu, etxe ona kontatzen. Olako harreman bat sortu zen testuarekin. Eta de paso, idazleak ezagutu ditut eta idazleekin ere harremanetan sartu nahi. Diskutitu izan dut nik idazleekin baina. Idazleak ematen du lehendabizi hitza etortzen zaio da. Baina nik defendatu izan dut lehendabizi dala irudia, ze hitza bera ere irudi batekin lotua dago, irudia izendatu egiten dugu, eta hor du nire hitza datortu dugu. Gero, nire ustez bigarren, mal, bidia egiten da bizatik, nik aukeratzen dut preferentementean irudia, eta hortan, burumakor eta burbiltzen egin, hori garapena ematen horret, eta idazleak, logikoa denez, hitzarekin bere munduan sartuko da, gure gozamenerako. Eta kasualidadez, objeto batean egingo dugu topo, eta liburu bat azalduko da. Edo
pelikula bat azalduko da, edo egile eta irudi gileen artean, edo ez dakit auskalo zen. Baina hala ere, beraiekin asko diskutitzen horri buruz. Eta Italo Calvinok ere, bere propuestan milenio horiekin, hortan aipatzen du berak ere, eta beak esatzen, txikitan, adibide bat txikibia jarriko dut. Irakusten zituen komikiak, inglesak, italianoa, itzulitakoak. Baina ez dakit irakurtzen. Eta hori irudiak irakurtzen zituen. Eta hori oso importantea da. Irudiak irakurtzen jakitea. Ikasizun irakurtzen gero, eta testo ere irakurtzen hasi zen, kriston dezepzio hartu zen. Beak imaginatzen historia asko zean, beratxagoa eta potenteagoa zen, testoa baino. Orduan, idazlei esaten diet, kontuz. Aiala, eta zu binetak egiten dituzu, idazten duzu, argazki laritza gustatzen zaizu, zuretzako zer dago lehenengo? Ni nire bizitzan egin presente egonda beti da nik literatura, non zaila egiten zaidan nire egunerokotasunaren parte bilakatu zen momentua definitzea. Hala ere esango nuke hitz etorri zela irudia baino lehenago. Begiekin irudiak ikusi aurretik, eta oso txikian nintzenean jaio ostean ikusi ahal izan aurretik, nire gurasoen hitzak entzuten nituen. Ulertu ez, baina entzun bai. Erduan, hitzak lehenago etorri zela esango nuke. Hala ere, egia da, nire bizitzan zehar, irudia eta hitza batera egon direla, baina paraleloki, elkar nahaztu gabe. Tarduan, orain dela urte batzuk ekin nion biletak koizteari, tarduan, kasu horretan, etorri zen lehenago irudia hitza baino. Baina beno, bia da ni gehiago hitzak egontzen ditu gara irudia baino. Eta jo, zuk egiten zenituen booktubeak, horrela ezagutu zintugun galtzaborrin. Zer esaten diazu, zure kasuan irudia, hitza? Hore ba, galdea zaila. Azkenean, horri buruz pentsatzen, ez dakit buruan hitzak ala irudia ditugu. Eta, adiez, booktubekin, ba, kontu zibili barrea, ze agian idazleak, ba, zeuz egiten du bere liburuan, eta zu, argazki bat jartzen badozu azkenean zeude akotatzen idazleak nahi duena. Eta arduan, ez dakitz azkenean hitzak egin alduena zuen buruan, ez dut uste berdina gara irudiakin alduena edo ezin dugu alderatuz. Azkenean hitzak ba, zui agian zeuze pizten zaitxun buruan, eta nire ustez hitza lehenago doa, ze dietzat pentsamenduak azkenean hitzak dira gure buruan. Baina, zaila. Bueno, edo ez goaz egiaren dira, Eider, zer esaten duzu? Ba, nire bizitzan, esango duke irudia lehenago egon zala eta oraindik ere hala nagoela parte haunde handi batean. Nik banuen senide bat, urrunekoa, inprenta batean egiten zuen lan eta inprimatzen zituzten ba, komikiak eta albunak, ez, gaur egun albun deitzen diegun hoiek, eta aleakasdunak ekarri egiten zizkidan. Frantsesez zeuden, alemanez zeuden, ez momentutik ere ulertzen, eta Antonik esan duenaren aritik, ba, nik ere, bueno, ba, direz, Asterix eta Obelix, irakurri nituen lehenengo aldiz, irakurri gabe, ze irudien bitartez. Eta gero, oso komikizalea izan naiz beti. Brugeraren komiki gintzati hasita, ez? Eta orduan, nik uste lehen da bizi hasi nintzela hori, ez? Irudien bidez irakurtzen. Gero, zinema zale bilakatu nintzen, eta arte nintzen oso berandura arte, telebista ikusten, ematen zuten Txitxi Baina Serradorrek aurkezten zuen beldurrezko pelikulen zera bat, Hitchcocken zinema ere gogoratzen dut, ez? Orduan, ikusten ditu pelikulak osorik ez, ba, agian azken pusketa falta zitzaiela. Eta biharamunean, bazkal orduan, amak kontatzen zidan bukaera, hitzez, eta nik irudikatu egin behar nuen, noski ez, baina hainbesteko pasioz kontatzen zuen, zera amare oso zinemazale daukat, ba ez dituela faltan hartzen irudiak. Orduan beti egon dira oso nahastuta biak, eta gaur egun ere
idazten dudanean ikusi egin behar dut. Ez igual beti, baina askotan ikusi egin behar dut, visualizatu egiten dut, ez? Irudiak presentzia handia dauka eta bai, gero hori ez, betiko askotan esaten da, zuk ze hizkuntzatan egiten duzu amets, ez? Ba, bueno, gustatzen dira, nahiko afrogatuta dagoela, irudien bidez egiten dugula amets, ez? Da, idaztea eta irakurtzea ere bada, ez? Ametsaren hizkuntzarekin zer ikusi handia daukan zerbait, ez? Orduan, irudia. Eta, bai, gero, ba, idazle bilakatu nintzen, ba, ez naizelako jaioa, ez pintatzen, ez zinema egiten, ez? Baina ez gaitasunagatik izan da. Oso bitxia da, zen garai hau hain bizuala dana eta adinez gazteenak zeratenak hitza aipatu duzu, baina beste belaunaldi batzutatik zatoztenak irudia, ez? Hori bitxia da. Kontrakua. Ah, ez da itxi. Evidentemente. Gure imaginazioa disparatu egiten zan. Irudiakin bizi ginen, baina atope zeratik irratia bestek ez genelako. Kompensazioa modu bat, ez? Bai. Ez que, ik esan dakoa, ire ama kontatutako hori, eta ik iruditza, beldurrezko estena hori, oain ikarpegia iztutu bat. Hala gelditu nahi, zari. Momentu batean guk entzuten genituen olako novelak eta teatro asko gustatu izan zaitu horregatik. Elkarrezketan bide, egoera batzuk eta azaltzen ditu eta gora berak eta ez da bizera pasiboak eta indarkeria edo maitasuna edo sentimentu guztik ere nantzan jartzaia. Irratian, hoi presente zegoen, belarrenako, baina gure motorra martxan jartzen zen atzope, irudia, gaur egon importantia da lan baitzea. Ez dut esaten importantia da nik baizik eta bai dagoela superabita, ez? Esan dezagun, agian bez izagitaren eta superabitaren arteko. Gaur egun dagoena da, da gaindosi da. Esan, eta nik zalantzan jartzen dut, ematen dut iduitze zait. Karga handiegi jabaldima dezu, bazkari batian bezala gehiagin janda, azkenien ezin dezula, ez, lizerik eta egin, eta okerrena da, pixkanaka galduko dezula, gu, zehorrek sortzeko kapazitatea, dana kopiatu egingo dezulako. Eta kopiatu eta itxatzi, bi teklakin egiten da, balio ez duna borratzen da tekla batekin, gu paperien egiten dugu, eta puskatu fizikoki egiten dugu papera, ez dugu tekla zanpatzen. Eta berriz zerotik hasi behartzea, ez? Eta zirriborroa, borradorea egiten duzun hori, zure akatzekin hor gehatzen da, zuri tekla bat ematen eta desagertzen da, eta existitzen zure hankasartzea. Eta hankasartzetik guk ikasten dugu pila bat. Eta bat, aiderreia gutxi, eta harreka botako ineria, hau nik testoa, hau, ez, bueno, fuera. Baina ikusten du eta fizikoki desagiten du. Bueno, so. Bai, bai, egia da, hor belaunaldien arteko foko hori hitzari eta irudiari dagokionez gaur egun badala pixka bat irudia. Eta niri bai egin zait bitxia, baina zuek ez daukazu ezertan iruditeria martxan jarri behar ditu duan, ez? Hainbeste dago, eta horre agian galbaia pasatzerakoan kalitatea galdu daiteke, ez? Hainbeste dago, ez dakit. Edo zein kasutan, irakurtzeari buruz ere nahi genuen hitz egin, ez? Eta irudiak egia da irakurtzen direla, gaur egun gainera zenbat album eta dauden, ez? Itzi gabekoak, ez? Eta zora gabekoak. Askotan, baina irakurtzeari buruz hitz egin nahi genuen eta modu batea bai nahiko nuke jasotzea edo zuen artean komentatzea irakurtzea nola sortu zitzaizuen oso basikoa, baina nolatan ba irakurtzen? Ba, nik hasin adibidez ikasi neban irakurtzen, baina nire ustez nahiko berandu. Osea, nire bost urteko gelan eta guztiek zekiten irakurtzen eta nire banan, enu eskinan, eta pilpatu da. Eta pentsatzen eban ez duela inoiz irakurtzen ikasiko. Eta beldurrez eta. Eta azkenean esan nire irakurtzen eta gogoratzen dut,
nire lehen liburua izan zara Teo Azaketa, agian La Granja, non baiten. Teo. Eta egia irakurtzen ikasteko, ba, azkenian egiten genuena zara zaldi irakurri eta gero irudia ikusi. Eta horrela ba, pentsatzen duzu, ba, honek hau esan edo. Eta horrela zizan, eta gero nik ez neban ezetako guztu. Ze, azkenian irakurtzeak behar du, ba, esportzu bat, irakurri behar duzu, arreta jarri behar diozu. Eta agian DBH-ko laugarren maila arte, ala, ez neban irakurtzen. Eta pentsatzen neban, ba, irakurtzea zala, ke logura. Irakurtzen zutenek, ke despazen bat abeta. Agaroak zirela, no? Hori da. Eta gertatu zen, nire arrebak eman ziala Harry Potter liburu bat, eta azine bale irakurtzen, ba, aztea batik, eta ezakin den. Eta azine bat, eta jarraitu le bat, eta jarraitu le bat, eta gara gure ben gaude. Bainik bai uste dut ez derri gertatzea gula buruan, irakurtzen dugu noi, arazo batetik edo zauri batetik edo bai, horregatik baten, jende batek esatu dira, ah, niretzea gustatzea irakurtzen ere, txoko batian postu egiten naiz, ba, bizitza ondo di joak ilalako, ez? Askotan da kontrakoaren seinale, ez? Irakurtzaleak daukan hori, ez? Orduan, ni horatzen dut, Manuela afizio xelebre bat, zala, atzmamietan pintza jartzea, ez dakitzuek ere egin duzuen, ez? Minen materaino, hori txikitan egiten nuen zerbait zan, sadismo kontrolatua, bueno, masokismo kontrolatua, orduan. Ja, behin ikusten nuela, nuenean, bat zurituta zaudela zambia, keto egiten ditun, eta liberazio hori, ez? Eta orduan, hau ja, kontatua daukat, ez? Beste nun baita, ez? Baina, nik horrekin lotzut irakurketa. Irakurtzea bilakatu zen, min hori sentitu eta min horretatik askatzeko manera sofistikatuan. Orduan, hasi nintzen gero, ba, hori, ba, liburu triste, gordin, gogorrak, bera garaian, askotan ziren, bueno, azkenean oso literatura kaxkarra zen, ba, ez beti, baina askotan, ba, droga kontuak, pederastia eta, bueno, galtzabla turbioak. Baina gero izten nuen, eta ja neon salgu. Orduan, hori izan zen, mina sentitu eta minetik libratzeko ba, modu eder bat, eta gaur egun, ba, oso, lepozik nago, ez, konpainia handia egiten didan zerbait dalako, afizio bat dalako. Azkenean zer bultatzen gaitu literatura itxera, edo, zeu zer kreatzea. Eta ez dara zeu zer betetxeko erroan dago, adibidez, zeu zer marrazteko zer bat ikon marrazten dugu. Hmm. Ez da, bueno. Epa, itxera, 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 lehenengo bat eta gero beste bat. Ai, barkatu. Lehenengo bat eta gero beste bat. Zer nintzen esatera, azkenean, justo, oso metafora polita erabilido da Iderrek, baina nire kasuan izan zela, batzean oso modu naturalean gertatu zen zerbait. Osea, ez zen behar batetik jaio, ez hori batetik, ez esperientzia batetik, baizik eta azkenean nik urazak ikusten ditun egunero loegin horretik hoean irakurtzen, eta gaur egun lagunak datu zinean etzean, etzera, esaten dira, ez liburutegia dirudiela etzea baino. Eta erdoan, oso modu naturalan gertatu zen zerbait izan zen, eta jonek esan duen arkien notuta, esan honoke nire kasuan sortzea, bai idaztea zein marraztea, izan zela azkenean irakurtzeak eskatzen zidan zerbait. Irakurtzeak emozizkian tresna batzuk, nire sormena garatzeko, eta orduan tresna horiek ez erabiltzea, ez dakit, ez zitzaidan ondo iruditzen, ez? Behar hori jaio zitzaidan tresna eta ikasitako hori garatzeko eta nire toke pertsonala, inputu pertsonala emateko, eta orduan horregatik hasi nintzen idazten eta marrazten, ez? Eskatu ez idarako gorputzak irakurri izanagatik eta ikusi izanagatik. Duruztu dela, gurpil zoro bat edo erderaz la peskadiak ezen mordelako la esango genukera, baina positiboa. Irakurtzeak
eskatzen du sortzea, eta sortzen zoazen denean, konturatzen zara gabezia batzuk dituzula, eta horiek hornitzeko gehiago ikasi eta formatu behar zarela. Bai beste irudiak ikusten, bai beste emitzak irakurtzen. Egia esan, zure kasuan transmisioaren kontuak funtzionatu du. Ez du beti funtzionatzen, baina zu batzea adibide bat. Bai, ala. Bai. Antion, zuk zergatik marrazten duz? Bueno, nire kasuan irakurketaren da, detonantea izan zen inbirila. Inbirila, zazpi urte gineo, eldu zen nire eskuta, liburu bat, autore emakume bat inglesa zen, eta bertako Guillermo Brownen abentura kontatzen zituen. Eta bere taldetxoa, 11 urteko umemoko batzu. Nik orduan 6-7 urte izango nituen. Inbirila, ze egiten zuten, ze abenturak egiten zituzten hori. Baina batez ere, umore inglesa zeon, presente, duen eta Guillermo horrek, gorroto zituen maixuk, gorroto helduk, gorroto egoera sozialen, bueno, zan, imposizioko kontu horiek. Dik esan Inbirila ematen ziren, bueno, ez gorrotoaren gatik, baizik eta bere erantzunen gatik. Eta ikusi dut, derrepentean ere burua, irakurtzen hori, baina desiatzen hurrengo liburua noiz aterako. Abentura gehiago irakurtzeko horrenak. Eta marrazkiak ere gauza bera gertatu zen. Hainbeste komiki irakurri ditut, Inbirila eman diatela komiki hori. Luma pila zituztelako eta, bueno, txikitan, oesteko rolioak eta zaldik pintatzen dira tendabe. Eta, derrepentean, profesio bihurtu zait, eta hortik bizi izan naiz, eta bizi naiz. Ez dakit zaitik. Ez dakit nola, ze arraion gatik ez den gertatu dan hori, baina iburutik jota hortik bizi. Bai, eta derrepentean idazleekin, eta behartu naute idazleek bere testoak irakurtzea eta disfrutatzea. Gio nik ilustratzeko. Nik bereiek batera egiteko objeto hori liburu bat. Eta orduan geho, literatura hitza gorroto nuen. Ez zen dirago, inik eskolan, ze arraio zen buruz ikastea, obrak ez dakizera bat, eta disfrutatu gabe testoa. Baina deo, derrepentian idazleekin, deskubritu nion bi gauza. Idazlea berak ezautu, bere obrak irakurri, gozamena batzuk, beste batzuk horri bedeak genuen zitzen. Baina, bueno, pues, eta bigarrena izan zen, euskera deskubritza. Zer, ibilbide guztia eskolan eta erderaz, gazteleraz izan da. Eta derrepentian, sortu ziren ikastolak, ez dakit zera bat izan, eta suerte ondila izan dut, euskerazko testoekin lan egiteko, eta de paso, halako unibertsitate paralelo batian sartu nintzen. Euskal Unibertsitatea. Eta derrepentian ikusi naiz, eta hoi baitala gozamen bat sekulan bukatzen ez dian ikasketa batzuk. Beti ikasten naizia grafikokin eta hizkuntzaren aldetik. Eta diru irabazte du. Diru bila, gaina. Ez da ondo entzuzen. Egia esan, sormena eta hemen biztan da, ez? Sormena eta irakurketa edo lotuta daude batzutan. Maria Zulandak esan zidan beste gona gorri batean, berak idazten zuela erantzuteko irakurtzen zuen horri. Nola bai, ez? Eta zuen aldetik egia esan badezue bi alderdi horiek, ez? Elikatu eta sortu bakoitzak ikusiko du nundik elikatzen da, ez? Mundu batea eta oso importantia da. Osa, sormena eta sortzaileak eta hortan lanien aidea gure bizimodu ere duintzeko aleginak egiten, duintasunezko soldata kobratzeko, lanak txukun egiteko eta borroka hori azkeneko bolada honetan aurrea ematen aidea. Ja, bueno, nahi urdor horret maideat ez ari, baina espero dut zerbaitako bakiatzea. Bai, agian hori bai da, ez? Kultur langileen orokorrean bada beti bide laguna ematen du berez
prekariedadea izan behar duela, ez? Baina, bai, geratu zaitzuri gauza galdetzeko, eta bide batez aiala zuri ere bai, binetak izan daitezke itzi gabekoak, baina zuk egunero publikatzen duzu bat berrian, eta hitzak erabiltzen dituzu, jokoak, ironia, aipuak, nola? Ze ondo erabiliak, gainera. Bai. Ze ondo erabiliak hitzak. Zer dizuten abilo. Eta asmatuak. Eta, baina gauza bat importantea esan dezu. Itzin gabeko, baina ez mutuak. Arkaizkanak esaten du, zinema mutua gezurra dala. Dala, zinema isila. Baina izketan nahi da. Eta irudiak lehen esan detena. Irakurtzen alfabetatu behar geha irudiak irakurtzeko. Eta entzun ze esate duten irudiak. Eta komiki mutua, zinema mutua adibidez, nik irentsi dut pila bat jakiteko irudiak nola manejatzen dian. Ezer esan entzun gabe, ezer esan gabe, musika bakarrik entzunez. Eta gauza guztik adierazten dira, pues, kenioen bidez, situazioen bidez, eta denetaz jabetzezea. Eta ze azperter. Eta askotan erabili izan denik bideoan, ez da hartu pelikula, gelditu, atzea huelta, segin, hau nola soluzionatu du, oi, ze ondo. Kontatuko ez danuk da txiki bat, bai. Charlotena. Bai. Maitea bitu da, Charlot personajea, denok zauzen duguna famatua, komikoa. Ikusten du neska bat iskina batean, urbiltzen da, ez daki, nola esan, derrepentian konturatzen da, neska itxua dala. Honi nola adierazi, ni naizela, ez dakizer, derrepentian etortzen da kotxe ahundi bat amerikarra, eta gelditzen da han, espaloian, irikitzen da atea, beste norbait jesten da, atea izten da, prum. Orduan urbiltzen da neskaren gana, kaso, esaten jo. Neska zeur, bere ustez, usteko duena da, kotxetik beha jetxi dala, tipo aberaz bat dala, eta berarekin izketan hasiko dala. Eta ordu problemarik ez behakin ligatzeko. Noaino juten den tipoa, ezer esan gabe, sekuentzia hori dago zinean hartua. Irudietakan indarra hor, gauza kontatzeko. Egia da, eta lehen irudiaren eta hitzaren bueltan ibili geranean, eta gu galtzagorri kantolatzen duen ez da eta sortzen, ba, egia da, aur eta gazte literaturaren esparruan marabiliak egiten ari direla alfabetizazio bizualaren bueltan, ez? Itzigabeko asko, eta gero eta gauza, ba, libreago esangoet, eta hor denak abitu da dira, bai? Eta barkatu, umea txikitea da nina, hori egiten du, eh? Eta bere elefantea urdina da, arrazoi baten gatik. Eta pedagogiak guztiak esate izu, sekula santan ez zaman, ez esan, ume bati, aizu, zuza uste du, elefantia grisa diala dana. Ez, bere elefantia urdina da, eta beha badaki zehatik da. Eta gero, aipatu duzu euskeraren kontua, eta horri ere azkeneko hitz batzuk ere gorde nahiko nituzte horretarako. Hasiko gara zuekin, Jon eta Aiala, zuek irakurleak zerate. Bai egin behar izan duzu alako erabaki kontziente bat edo hartu euskeraz irakurtzeko, euskeraren tokia hor zein da? Nire kasuan dudarik gabe autu kontziente bat izan da. Ez litzateke izan behar, baina bada militantziak kontu bat izan dut euskeraz egitea. Ezkenean merkatuaren gehiengoa erderaz dagoen enean, gazteleraz zen ingelesez edo dena delakoa. Euskerazko kalitatezko obrak irakurtzea badaudera eta gainera asko, ba, Eider bezalako, ba, ez dakite, autorei esker eta ez dakit Susa eta Elkar bezalako arbitretzei esker, aprobetzatu behar dugun
aukera bat da, euskaraz egitekoa, gure kultura baloratzekoa eta gainera hori. Azkenean, Antonek esan duen bezala, euskaraz irakurtzea gozamen hutsa delako. Azkenean, zure hizkuntzan besteek esan beharrekoak entzutea ikaragarria da. Egisa, nik irakurtzen duana gehiengo da erdaraz da. Ze, orain dik ez dut aurkitu espazioa, teo, ezke, adibidez, uste dute buktu gena oso garrantzitsua da horregatik. Ez dut orain dik jaso, espazio bat nun guztuko alditu da, liburuak aurkitu alditu da. Nik sumatzen dut, dagoela, falta handi bat, espazio handi bat gazte edo kontemporanea literaturan euskaraz, baina gehien bat da ez dagoelako modunik jakiteko ze gauzak argitatzen dien edo ze gauzak idazten dituzuen. Eta horreati ba buktu bena oso oso garrantzitsua iruditzen jata, ba, espazio hori irekitzen du. Eta jendeak jaki aldezan, zer dagoen edo zer irakurri aldezuan, zer azkenean niretzat irakurtzea lortzen da, norbait irakurtzale izatia guztuko duen liburu bat irakurtzen duenean eta gozatu bat duenean. Azkotan klasetan eta euskara klasetan esaten digute liburu hau irakurri behar dugula eta gero analizi bat egin behar dugu laburpen bat, baina guretzat ez gaitu ezer ez ematen gauza horrek. Eta oso garrantzitsua da guztuko dugu zehozer aukitzea eta handikan aurrera egitea. Eta, ba, adibidez eskoletan arriskutsua egiten jata, ba, Cervantes jartzia edo Bilitz edo ezakit gauzak ez zailegiak agian norbait, ba, azteko edo. Hor igual gertatzen dana da hizkuntzan, ba, literatura eta hizkuntza egiten dala nahaztu, eta euskera edo gaztelerako ikasgaietan egiten direla literatura sartu. Horre balde eskriptu batu egiten dala. Baina beti pentsatu izan dut, hobea litzatekeela alderantziz, kronologian alderantziz irakastea, ez? Orduan, asko zerrexagoa da azaletzea gaur egun idatzitako zerbaitekin, ez? Da, iristea xularrera, ez? Aldrebes baino, ez? Eta, bueno, haude... Edo gaia. Garai diferentetakoak, eta... Eta ni hori euskararen aipatzen zenuena, niretzako ere autokonstiente bada, niretzatetzen izan auto... Osa, etzen naturala izan. Nik batez ere gazteleraz irakurri izan dut, etxean ere gazteleraz hitz egiten zen. Baina, bueno, lehenengo aldiz, hasi nintzenean, sanmanean, bueno, ipui bat idaztean aleinduko naiz, ez? Bazegoen militantzia parte hori, eta gero esan dezu, ze, arraio, ez? Mundura etorri naiz ere zerbaitetara, ez? Eta, pues, ez dakit nire aletxoa jarba ezak ez, Anjone esaten zuenaren aritik ere bai, ez? Ba, euskararen zera hortan, ez? Ba, lanean jardun, agizendu, ez? Ba, zure gauzak idazten, da, honetzako izan da, ba, batzuetan arazo handia ditugu, ez? Ba, ez dakigulako nola jarri, ba, ez egiten gazte izkera, okaleko izkera, ez? Antxonek hain ongi egiten duen hori, baina sistema literario euskaldunea, ba, gaitz badena, baina era berean askatasuna, zedena dago egiteko, ez? Ordua, bueno, ba, ez dago segulako pagotxa da. Oin, esan dintuke, arrazoi osu dezu, dit normalian lantzen dut humorea. Orduan, hor dana zilegi da. Aztakeri bat egiten duzu, izte batu erasumatzen dituzu, ematen duzu karra seksuala, ematen duzu karra afektibo bat, seriotasuna, sasi zientifikoa, arlo guztietako edo sasi ingenieri bat izango bat ikustela. Eta de paso, pues, ez dakite, ingeniero bat ikustia, ba, este mone maitatzen duna, este hoy adiraz da. Bueno. Nik uste karreraz ekibokatu dela. Karrera ez daude aldatzeko, eh? Zabado, oza, nik ez nekien ingenieritzein, ala zeu zer humanistikoagoa, eta bai nire inguruko guztiek egiten zutela gutza ingenieria. Baina, azkenean,
Bueno, ahora indica demora zaude. Hombre, hombre, que zeren alde egiten dezu, ez? Ez, baina egitea da, esan nahi nuke, humoreakin igual zilegitasun, osea, askatasun handia goa dezu, ez, egiteko, hori bai, humore hori ulertu behar da, edo absurdoa ere, egin lehike humore absurdoa, nahi izugarren ustez, egin antzerki absurdoa, eta, baina, sentimentuak zure, ez, bueno, ez dakit nola esan, Joko zelaia. Realismoa denean ere, ez? Realismoa, ez dakitzen, egoera oso zaila da ariketa hori. Eta orduan, bildurri gabe asmatu behar dituzu, situazio berrietako, hitz berrietako. Baina nik ulertzeko modu, eta disfrutatzeko modu, eta oitzeate eroe batzuk. Hori da euskerak daukan puntazo bat, ez? Itzorekin erabili, itzori erabiliko dut. Dala, kasi, sortzeko dago. Bestaldetik ere, daki uste duguna baino gehiago dago, eh? Bai. Eta ez dugu ezagutzen. Hori da. Edo, dide okerretik sartu digute. Bai. Ez dakit. Babiak, seguruenik. Amaitu egin behar dugu. Ja, eta bai geratu da zintzilik gazte literaturaren kontua, eta publikoa hemen dagoenez, Galtzagorritik bakarrik esan dezakegu misterio bat dala, bentsak bi hitz horiek elkartzen ditugunean. Baina seguramente gazte kenduta ere funtzionatu dezakela, alegia inor gutxik dakiela zer dan gazte literatura, eta agian horrek nahastu egiten gaituela gehiago. Gazte batek edo zein liburu hartu dezakela, hasi album batetik edo, bueno, hori bakarrik. Eta, listo? Hemen utzi behar dugu. Eskerrik asko. Gero arte, gero aurrerako buelta. Vale? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Batzu dago.